11:59 Joseba Ezkurdiak lehen puntua erdietsi du Azkoitiako gurea pilotalekuan, Iker Larrazabali 22:19 irabazi ostean Lauterdiko txapelketa nagusiko final laurdenetako ligaxkako B-multzoko lehen norgehiagoka izan da gaurkoa, eta biek ala biek final 8renetako partida ere jokatu behar izan zuten joan den astean, batetik Joseba Ezkurdiak Aitor Elordi menderatu zuen Zaian, eta Iker Larrazabalek Iraitz Zubizarretari irabazi zion Eibarko astelena pilotalekuan, honen bestez gaur biek ala biek elkarrekin topo egin dute Azkoitiako gurea pilotalekuan, eta gainera ez ziren jokatu zaharrak, izan ere buruz-buruko txapelketa nagusian gogoratuko dugu Ezkurdiak binakako txapel hori Rezustarekin batera irabazi eta handik 5 egunera jokatu behar izan zuela partida Larrazabalen aurka, hau ere Azkoitian izan zen, orduko hartan 22 eta 21 irabazi zuen Amurrioko aurrelariak, eta gero gainera buruz-burukoan oso txapelketa ona osatu zuen, besteak beste Jokin Altunari irabazi zion, baita Dari hori ere, eta finalerdietan sartu zen, baina finalerdietan Iñaki Artolak kanporatu zuen. Egia esan partida oso goraberatsua izan da, ez da partida ikusgarria izan, ez da gutxiagorik ere, baina bai emozio handikoa, hasieratik izan da emozioa, eta azpimarratu nahiko nuke Joseba Ezkurdiak bazuen zalantza, ea Lauterditik sakeak egin behar izate horrek zenbateraino erasango ote zion, ikusi dugu ezer gutxi, erasan diola oso ongi sakatu du, ia sake guztiak ezker hormara bidali dizkio Larrazabali, eta hor min egin dio, baina Larrazabal oso ongi moldatu da errestoetan, eta Larrazabalek gorakada nabarmena egin du modalitate guztietan, binaka buruz-buru eta Lauterdian, jada lehen mailan pixkanaka konsolidatzen ari den pilotaria da, partida gehienak goi mailakoak jokatzen dituelako, baina Lauterdian bereziki ikusten genion, ez behar bada azpiko kolpe horrekin eta pixka bat gehixeago kostatuko zitzaiola, horrez gain azpiragotik ez botera eta askoz ere gehiago aritu behar izaten da defentsan Lauterdian, baina horiek bikain ikasi ditu eta bikain ari da praktikan jartzen Amurrioko aurrelaria. Bestalde, partida aurrera joan denean, hor 12 eta 10 aurreratu dira une batean, aurreratu da Ezkurdia lehen aldi horretara, eta hor Josebak oso ongi jokatu du, konfiantza handiz, erabaki hortasun handiz, esperientzia kantxan ezarri du aurrekoan berria egunkarian Julen Etxeberria kazetariak egin zion elkarrizketan esaten zuenez Ezkurdiak eta arrazoi zuen, Larrazabalen aurka irabazteko lehenik eta behin defentsan ongi aritu beharko zuela, baina batez ere erasoan. Defentsan esango nuke kamuts aritu dela, normalean baino kamutsago, eta hori urrengo norgehiagokei begira hobetu beharko du Ezkurdiak, opari gehiegi egin ditu, eta askotan bera bezalako pilotari batentzat zailtasun handirik ez zuten pilotetan, baina ez ditu altxa edo gora bota ditu, eta hori hobetu beharko du urrengo partidetan behintzat borrokatu nahi badu. Gerora partidak berdin jarraitu du, Larrazabalek ere nortasun handia erakutsi du, behar bada une batzuetan ez, une garrantzitsuetan galdu ditu pilotak, horrez gain defentsan finaritu bada ere, Ezkurdiak erritmo handiarekin mugitu du pilota, ia tanto guztietan batez ere lehen zatian jaun eta jabe izan da, bigarren zatian nik uste Larrazabali lehenengo zatiko esfortzu horrek odolkiak ordainetan eman dizkiola, bigarren zati horretan kamutsago ikusi dugulako Iker, baina Ezkurdiak ere bere meritua izan du, 18 eta 15 aurreratu da bigarren etenaldi horretara, hemen berdin jarraitu Ezkurdiak ongi sakatzen bigarren pilotaka horri abiadura emanez, eta, zuzen jokatu du, baina Ormabikoaren bitartez nik ikeragarria egin du. Biek ala biek bolea oso ona dute, batez ere nik gaur Larrazabalek boleaz min oso gutxi egin du, eta hori Josebaren meritua ere izan ere, beste egin behar bat gaur Ezkurdiak Larrazabali aire hori ekiditea zen, eta lortu du hori, ekidin dio airea,
eta horren ondorioz askoz ere finago ikusi dugu Arbizuko aurrelaria jokoaren atal horretan, ez? Airez jokatzerako garaian, aurkariari pilotakadak zail jartzerako garaian. Eta azkenerako Larrazabalek estutu du, 19 eta 21 ere hurbildu da, hor Ezkurdiari presio apur bat ere sartuko zitzaion, baina azkenerako txapapera bidali du pilotaka da Larrazabalek eta ondorioz Ezkurdiak lehen garaipena eskuratu, honen bestez zehaztu da, datorren astean zen gehiagoka izango diren, Atarrabian jokatu den partidan, lauterdiko txapelketa nagusiko final laurdenetako ligaskako B-multzoko lehen partida horretan, hau esan dugu, lehena zela baina ez, hau bigarrena izan da, bertan Jakako 22 eta 18 menderatu du Peio Etxeberria, honen bestez datorren astean, Ezkurdiak eta Jaka jokatuko dute batetik, eta Peio Etxeberriak eta Larrazabalek bestetik, beraz benetan partida ederra geratu dira, eta erabakigarriak izan daitezkenak finalerdietara sailkatzeari begira. Beraz, gogoratu, Ezkurdiak 22, Larrazabalek 19 Azkoitian.